Zer gertatzen da taldekidea izaten lortzen ez dutenean? Problemak sortzen dira. Isolamendua, segurtasun falta, aito irudia eskasa eta aula. Eta hori gertatzen da, eta horazten dira, problemak sortzen. Bai? Eta orduan, gertatzen dira egoera batzuk. Eta gertatzen diren egoerak dira, elkarbizitza edo bizikidetza puskatzen duten fenomenoak. Bai? Adituen arabera, segun ze literatura mota irakurtzen duzun, gehienetan lau fenomeno mota aipatzen dira, nik irutan bildu egin ditut, jo alo libre. Bai? Azaltzen dira oso garbi jarrera edo jokabide disruptiboak, nik esfortzu handia egiten dut ikasleak ez kalifikatzeko. Nik uste dut ez ditugulak ikasleak kalifikatu behar. Zan nahi dut, ikasle disruptiboak. Familiekin hitz egiten dugunean, oso gogorra izan behar du, ama batek edo aita batek entzun behar duenean, bere semea edo bere alaba disruptiboa dela. Oso gogorra izan behar du. Zaten badiogu, bere semea edo bere alaba momentu honetan horrelako jokabideak ditula, zaila izango da, baina desberdina izan behar du baita ere. Bueno, jokabide edo jarrera disruptiboak. Honen atzean, bueno, lehenengo eta behin, beti fenomeno hauek oso konplexuak dira, ez bakarrik disrupzioa. Baina jokabide hauek zer bilatzen dute atentzioa eman, bai? Zer da? Bueno, nirik beti irudikatzen dut, izan nuen ikasle bat, aulkiarekin, klon, ez dakit nola lortzen duten, eroriko nintzateke Helenak esaten duen zuen bezala, bai? Irudikatzen dituzute, seguro, baietz ez da, gela guztietan dago baten bat, bai? Zarata sortu, gehiagin mugitu, altxatu, belaunek jojarri, mai gainean, ez dakit nola, paperak erortzen zaizkie, bai? Zakarrontzira joan, behin eta berriz txorroskilloa eta irudikatzen dituzute, bai? Bai, ez da, ikusten dut. Hala ere, ez dira noiz behinkako jarrerak edo jokabideak dira sistematikoak, bai? Bereiztu egin behar ditugu noiz behinkako horiek edo sistematikoki egiten dutenak, bai? Ze hor, nik uste dut bereiztu egin behar ditugula, bale? Batzutan ere, da, tokian, bere taldean tokian ez dutelako bilatu. Eta batez ere, atzean, badago, arrakatzta akademikoa lortu ez dutelako. Bai? Beraz nik esango nuke oso maila bajuetan gutxiago ematen direla. Baina gero eta gehiago ematen dira maila bajuetan baita ere, eh? Ojo. Baina gero eta gehiago garai batean DBH-ko maila guztietan ematen ziren, gero eta gehiago lehen hezkuntzan ematen dira jokabide hauek, bai? Gero eta gehiago, bale? Nola bizitzen dugu guk, irakasleok, jokabide hauek? Oso gaizki, haserre punto batekin, frustrazioa eta segurtasun faltarekin, batzutan errudun sentitzen gara, ematen du, ez dugu laondo kudeatzen, bai, eta mesfidantzarekin. Zer gertatzen ari da hemen, zer dago, zergatik gertatzen ari da, oso gaizki. Nik aurten, ikastetxe batean, hiru ikaslekin, izan dugu, problema izugarria handia, eta sortu da klaustroan, problema izugarria handia, gai honekin. Lukasle izan dira, eta problema handia sortu da klaustroaren gan, eta interbentzio potente bat egin behar izan dugu, ikuskaritzarekin batera, eta interbentzio potente bat. Ze klaustroa, hasi da oso gaizke sentitzen. Ematen zuen, que se ponien tela de juicio, beren profesionaltasun guztia, eta ziren, jokabide disruptiboak, bai? Lehenguan esan dudan bezala, arrazoi akademikoak egon daitezke, baina baita ere sozialak eta familiarrak, bai? Eta honen atzean dago, eskolako eta gelako arauak, nolako kudeak eta egiten dugun honetan, metodologia, oso importantea da, erabiltzen dugun metodologia eta irakas estiloa. Claro, metodologia eta irakas estiloa, kasi-kasi koleglizia hemos topado. Nork esaten dio irakasle bati, behire irakas estiloa ez dela egokia. Edo erabiltzen duen metodologia ez dela egokia. Duela gutxi, beste lanzaio bat egiten klaustro batean, irakasle batek DBH-koa, zen, esan zidan. Esaten nari zaren guzti horrekin, igual,
Nire apunteak, ez dakiz zenbat urtetik ari naizela erabiltzen, igual ezin ditut erabili, eta ni gelditu nintzen, que lo que me salía así de la tripa es nion esan. Berk, pentsatu nuen, nik esaten dudan haren gatik ez. Ez que igual ezin dituzu erabili. Ez, porque zure ikasleak aspertuko dira. Pedro Uruñalen, Uruñuelaren idatzi batean, ez dakit karpetan sartu duan batean edo beste batean, claro, Uruñuela egonda Meken, el Ministerio de Educación y Ciencia aurreko urtetan, ez orain. Orain oso ikerketa gutxi egiten dira, nola ez dagoen dirurik, baina aurreko urtetan egiten ziren ikerketak. Eta ikerketa, egindako ikerketa batean, DBH-ko ikasleek esaten zuten, el 64% del alumnado de secundaria verbaliza que se aburre. Ni aspertzen banaiz, pues azten ez, zarata egiten, y lo que sea. Claro, orduan, eske, igual irakaslan estiloa eta metodologia, pues, ez bakarrik ikasle disruptiboak daudelako, eske daukagun ikasleria, eske desberdina da. Segura eske fijatu zarete, bai? Supermerkatura joaten garenean, zenbat aur txiki dijoazte kon la tableta siletan. Ez dut esaten hori hona denik, eh? Ojo, oso txarra da, baina dijoazte horrela. Eta ematen diezu paper bat eta hasten dira horrela, aurrezkuntzan baita ere, bai? Ez dut esaten tableta eman behar diegula, eh? Kompetentzia digitala landu egin behar da, pero kon medida, bai? Duan, papera ematen diegu eta hasten dira behatzarekin ea pasatzen dan. Bai, bueno, digitalak direlako txiki-txikitatik, orduan, bai bir planteatu egin behar ditugula gure irakaslan estiloa eta gure metodologiak. Ez dut esaten horrekin disruptzio guztiak konponduko direla, ez, baina neurri batean bai. Disruptzioak eragina du, gelako giroan, pertsonen arteko harremanetan eta lanerako motivazioan baita ere, eta rendimendu problemak sortzen dira, bai? Bueno, ez dakit nola gogazen denborarekin. Disruptzioa ere, irudikatzen da izeber jarrekin, bai. Biolentziarekin lotutako hainbat jokabideetan izeber ja erabiltzen da baita ere, bale. Zergatik, ze askotan eragiten dugu edo esku hartzeak egiten ditugu bakarrik ikusten dugun horretan, jokabide horretan, bai. Baina azpian badaude oso importanteak diren beste gauza asko. Irakasle bezala ditugun teoriak edo iritziak, bai, eta baita ere baloreak. Gureak eta familienak. Eta baita ere, eta oso importantea da, guk irakasle bezala eta profesional bezala ematen ditugun erantzunak. Segun guk zer egiten dugun jokabideoien aurrean, ikasleak bondu batean edo bestean funtzionatuko dute. Bai? Eta banoa aurrera. Beraz, horren aurrean, arauak, nola kudeatzen ditugun arauak. Ikasleen partaidetza behar da. Gutxi, arau gutxi izan behar dira, eta ikasleekin partekatuak eta adostuak. Eta batez ere, arau horiek betetzen ez direnean, ze gertatuko da, ze ondorioak egongo dira. Bai? Metodologia aktiboak erabili behar dira, partaidetza, eskatzen dutenak eta motivazioa piztutzen direnak, eta ikaslea protagonista izango da. Bai? Eta irakasle estiloa, bai? Orain hemen gertatzen ari dena, gertatu beharko da, gelan azalpenak eman beharko ditugu, baina irakasleen arteko elkar eragina sustatu beharko da. Bai, irakasleok gure rola aldatu egin behar dugu, ikasleak motibatu, beraien arteko konexioak eta lidergo pedagogikoa sustatu egin behar dugu baita ere. Bai, bueno, barkatu, le doy tan rápido, que me voy a tocorrer. Badira beste bi fenomeno, lehengoan jazarpena eta biziber jazarpena bi fenomeno oso independiente bezala esplikatzen genitun, bai? Momento honetan, praktikamente, badakizute aurten bizikasiak imena martxan jarri dela, eta lehengoan bi fenomeno hauek oso independiente bezala esplikatzen genitun. Aurten, bizikasi dela eta nik uste dut sensibilizazio askoz gehiago dago, edo honetan ere betaurrekoak jartzen ditugu, eta ikasturtea honetan zehar kaso asko aztertu egin ditugu, bintzat nien nagoen berritzegunean. Hori dela eta ikusten ari gara, praktikamente kaso guztietan bi fenomenoak elkar gurutzatu egiten direla. Ez dut esango modu paraleloan ematen direla, baitzek eta elkar gurutzatu egiten direla. Bai,
Ziberjazarpena hasi zenean, esaten genuen, pantalla bat behar genuela, ziberjazarpena eman alizateko, eta interneteko konexioa, bai. Gaur egun ez da behar, gaur egun katxarro hau nahikoa da. Eta katxarrito hau, denok enamaten dugu poltsikoan. Zuen ikasleak, lehen hezkuntzako ikasleak, ze urtekin hasten dira hau erabiltzen? Galdera da, eh? Zenbat urterekin oparitzen diete? Gutxi gora bera? Nik galdera hau askotan egiten dut, bai? Eta horrela erantzuten didazue. Beraz, lehen hezkuntzako hirugarren, laugarren mailatik aurrera ja badute tresna hau, bai? Eta hori da eskutartean daukagun egoera, erronka, ez dut problema esaten, eh? Erronka esaten dut, bai? Beraz, jazarpena da fenomeno bat elkarbizitza edo bizikidetza hautsi egiten duena, eta ziberjazarpena baita ere, bai? Jazarpena da oso fenomeno konplexua, ziberjazarpena baita ere. Detekzio oso zaila, ezkutuan ematen da nahita, bilatzen duten momentua, gure bizkarretan egiten da, iluna eta oso sakona, aldakorra eta dinamikoa, eta irakasleok martxan jartzen garenean aldatzen dute. Bai? Martxan jartzen gara eta gelditu egiten dira, matematikamente. Bai? Oso kode propioa dute. Eta gainera, sare sozialak erabiltzen dituzte. Oso txikitatik hasten dira, sare sozialak erabiltzen. Profila ireki behar dutenean adina trukatzen dute, eta listo. Eta ez bada beraiek, bere familiako norbaitek egiten du. Bai? Horrela gertatzen ari da. Eta gainera guk, irakasleok, batzutan, familia etortzen denean, igual ez dugu gehiagik sinisten. Gainera ama edo eta dator eta esaten digu, porque nire semea edo nire alabari, jazarpen egiten diotez, gainera oso ondo ikasi dute, bai, komunikabideetan oso modan jarri da gaia, bai, egunero hitz egiten dute, edo zein kirolari famatua, ez dakize programa egiten du, ez dakize psikologo taldeak jardunaldi batzuk antolatzen dituzte, nik telebista oso gutxi ikusten dut, baina irrati asko entzuten dut, eta irratian entzuten dudanean, esaten dut, dios mio, bilar, ez dakize bat kasu izango ditugu. Matematikamente, urrengo egunean, ez dakize ikasetetatik, ditzen digut esateko protokoloa irekiko dugu, bai? Baina, klaro, segun ze familia den, edo ze ikaslea den, ez gara errez kokatzen biktima, ustezko biktima horren aurrean. Ze biktima mota desberdina daude. Eta imaginat, irudikatu, horrez irudikatuko dezute, ikasle bat, neska edo mutila izan da, baina hemen ere genero aldagaia dago, imaginatu zazue ikasle bat, zirikatzailea, provokatzailea, denbora guztian, gelan mugitzen den oietako bat edo besteak zirikatzen duna eta irudikatzen duzute. Eta hurrengo egunean edo ez dakit noiz etortzen da ama edo egite eta esaten digu biktima dela, jazarpena egiten diotela. Gaizki kokatzen gara horren aurrean. Gure usteak edo gure atribuzioak zesaten dugu, hori biktima, zaila da, denbora guztian ari da provokatzen. Bai, batzutan, zaila egiten zaigu irudikatzea ikasle hori biktima izan daitekela. Batzutan atribuzioak egiten ditugu, bai. Paradogikoa da, fenomenoa, zaila egiten zaigu sinistea ikasle batzuk biktimak izan daitezkela. Eta esfortzua egin behar dugu sinisteko benetan biktima izan daitekela. Bai, oso paradogikoa da. Aztertzen hasten garenean kaso bat edo bestea, batzutan ezin dugu sinistu, esaten dugu keba ez da izango. Sakondu egin behar dugu, asko sakondu egin behar dugu. Zabatzutan, biktima izan den bat, erreakzionatzen du, erreaktiboa, biktima reaktiboa da, eta bilatzen du beste biktima mota bat, bera baino nahulagoa den bat, eta bakarrik ikusten dugu zati hori. Bueno, ez naiz hasiko horretan orain, porque saio oso bat beharko genuke, esan nahi dudana da oso konplexua dela gaia, bai. Eta gero gainera hau dago, bai? Ziberelkarbizitza etorri da para quedarse. Guk helduok ere bai, praktikamente, zuetako norbaitek badu hau bezalako katxarro bat, baina interneteko konexioa ez daukana? Ez da.
ni lenguan egonez komentatzen, ni aritu naizela bizikasiko prestakuntza egiten eta beti egiten nuen galdera hau. Eta berritzegun askotan egon naiz prestakuntza hori egiten, 6-8 berritzegunetan egon naiz, eta bakarrik pertsona batek altxatu du esku esateko nik. Eta zan nion, zorionak, porque zara bakarra. Hau, ez da egoera, arrunta, denok daukagu traste hau, katxarro hau, eta gaude konektatuak permanentemente. Bai, argazki handiagoan ikusten dira nerabe batzuk, bueno, handiagoak direnak, ez da? Daude, bakoitzak enzu mundo, bai? Eta bestean daude txikitsuago batzuk, eta ikusi txikitsu hori, rubio hori, berak ez dauka, baina neske oso erakargarria da, bai? Osea, dago hor sartuta. Hor sartuta dago. Oso erakargarria da. Hau etorri da para quedarse. Beraz, erronka handia daukagu hor. Bai? Erronka handia daukagu. Ekarri dut bideo bat, ez dakit gero denbora izango degun ikusteko edo ez. Bai? Bideo horretan kontatzen digu zer dan indarkeri matxista. Bai? Bideo horretan YouTube-en dago, eta nik YouTube-etik deskargatu nuenean, desaktibatu dituzte los komentariozuek badakizute YouTube-eko bideo bat. Ikusten duzunean, zuk edozin komentario egin dezakezula. Bai? Komentario guztiak desaktibatu dituzte, guztiak zirelako komentario matxistak. Zer nahi dut, zare sozialak aukera ematen dute interakzio guztiak egiteko. Hortan, entrenatu behar ditugu baita ere gure ikasleak. Bai? Berdintasunean aritzeko baita ere. Hau da, elkarbizitza izan behar du berdintasunean baita ere. Bestela ez da izango menetako elkarbizitza. Eta jazarpena, eta ziberjazarpenaren atzean, genero aldagaia dago izugarri. Honetan ez dut sartu, ez genukelako denbora izango. Nik bizikasiko prestakuntza egiten dudanean, sartzen dut Isei Ibeik egindako txostena. Isei Ibeik egin zuen, aurkeztu zuen txostena, 2008, gaude, 2018, ez da? 2008-ko ekainean publikatu zuen egindako tartu txarren txostena. Txosten horretan, azaltzen dira, dato batzuk, eskalofriantes, por otro lado, bai? Trato txarren inguruan da, ezin delako ziurtatu jazarpena edo ziberjazarpena dela. Eta datu horietan, irakurtzen da genero aldagaia dagoela, bai? Oso garbi, ze galdetzen zaienean nork egiten dizun eska edo mutila, askoz gehiago egiten dute mutilek. Bai, eta hor, rolak, bai? Hor daude, nolako neska edo nolako mutilak gizarteak izan nahi du. Eta gero, txostenaren bukaeran, berriro diot, ez ditut sartu hemen datoak, mesgenulako denbora izango hori guztia aztertzeko. Eta txosten horren bukaeran, behira ez dut sartu, baina bidaliko dizut nahi badezu. Publikoa da, Isei Ibeiko web orrian dago. Eta gero, txostenaren bukaeran, beraiek deskribatzen dute nolako profila du jazartua dena. Eta da, DBH-ko lehenengo mailetako mutila. Jazartua dena baita ere, zergatik ez duelako betetzen mutil baten enrola. Profila. Osea, hor dago, hor dago, bai. Bueno, enroiatzen egin naiz, eh? Bai. Bueno, ez naiz hemen gehiagik geldituko, hemen jarri dizuet, zeintzuk diren jazarpena eta baita ere ziber jazarpenaren ezaugarriak, segurazki ezagutzen dituzue, bai? Hau da, ez da ez dozer gauza, da personizazioa dago biktiman, baita ere, jokabide erasotzaileak dituzten ikasleak berriro diot hizkuntza zaindu egin behar dugu batez ere familiekin hitz egiten dugunean. Eta personalizazioa ematen da batean eta bestean. Biktima ahula da, biktimarekin lana egin beharko dugu. Baina jokabide erasotzaileak dituen ikaslearekin lana egin beharko du, ze ikasten du posible duela jokabide horiek aurrera eraman. Inoso podir de rositas. Biktima da neurri batean ere bai, beste mota bateko biktima. Hor da bai, bestelako ikasleak ikusten dutenak eta beraien artean isiltasunaren legea zabaltzen da. Lehengoan esan dugunaren gatik, sare hoien markoa ezartzen delako. Eta ikusten balin badute guk, irakasleok ez dugula ezer egiten,
Bereik esango dute, nik ezin dute zer egin. Ez dute jakin nahi, ze agian nerekin sartuko dira. Ikasle guztiekin lan sendo bat egin beharko genuke. Beti ematen da potere desoreka menderatzea mendeko izatea. Bai, denboran zehar errepikatu egiten da. Zenbat denbora, hori ez dago erretza, ez dago ekuazio matematiko bat. Eta beti dago asmoa, nesta egiten duenak inoiz ez errekonozitu. Beti aitzakia jartzen dituzte, joe, ez dakiz ergatikan jartzen da horrela, broma bat zen. Bai? Sufrimendua dago, biktimetan beti sufrimendu izugarria dago. Bai? Bueno, hemen jartzen dudana da guztiekin lan bat egin behar dela. Errekonozimendua biktimarentzat, berreirikitze personala jokabide erasotzailea duen ikasle horrekin edo ikasle horiekin eta ikusleekin alduntze kolektiboa egin behar dela. Bai? Berreirikitze kolektiboa eta ikastetxean nolabait bullyingabeko ikastetxea eskuartze eta hezkuntza neurriak persona guztientzat, baina hau berriro diot bestelako zera bat izango zen. Bai. Bestelako fenomenoa, elkarbizitza edo bizikidetza hautsi egiten duen, bestelako fenomenoa indarkeri matxista da. Bai. Hau nik gometatzen dudanean ikastetxetan, behiratzen naute hola arraro bezala, porque ez da lotzen elkarbizitzarekin. Ematen du beste gauza badela, baina ez da horrela. Ematen du, eskidetza eta indarkeria matxista gauza badela, aparteko gauza bat, ez da? Como si fueran compartimentos estancos. Ez da horrela. Ez? Ez dakit zuen nola ikusten duzuen. Nik ezin dut irudikatu, ikastetxe batean, elkarbizitza plana daukatela, alde batetik, eskidetza plana dutela bestaldetik, eta ez dagoela elkarren arteko harremana. Harremana egon behar du. Harremana egon behar du. Bai? Eta, badakizute, badaukagula, el decreto de derechos y deberes. Bai? Eta batzutan hori martxan jartzen da, eta neurri zuzentzaile bat martxan jartzen da. Ba, neurri zuzentzaile bat martxan jartzen bada, gatazka bat egon delako, auskalo zergatik, berdin martxan jarri beharko zen, ba, ikasle bati marikoia deitzen badiote. Eta hori egongo zen indarkeria matxistaren barruan.